Enbarre bat, bi eta hiru. ¿Sabes de qué me he acordado? Ani, ¿sabes el año a dónde bailas? ¿Eh? Váyale. Ya deberíamos ya el otro día. Está usue. Haga, por favor. Agintariena.
pata joko txikiak. Da orain, dantzari. Apa foto. Apa? Bien,
Herri askotan, orain momentu honetan igual apurtxo bat, ardau apurtxo bat, edo ziok zer emoten jake dantzariari apurtxo bat lasaitu daitezen. Ni bakarrik esango dut, gaur egun neskak hasi direla dantzan. Baina nik esango nuke gehiago bai, ez neska bakarrik. Igez, Santana egunean garaien, dantzan joan neska.
hasteko agurra. Askotan, omentzeko erabiltzen den dantza ezaguna.
Cristina por el brazo. Zetik gorako kanpina berala.
berezko pauso batzuk dituzte eta modu desberdinetan kombinatzen dira. Badakigu oso dantza zaharrak direla. Gaur ikusiko ditugunak 3 hauek izango dira. Marianak, Ostalagak eta Larradu. Hasteko, Marianak.
etxera, gero plazara eta baita lan egin dauen tokian altzatuz. Eta honekin amaitzen da gaur egun gure kaixarraka.